Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Hau da neoliberalismoa, eta hau da gizakia. Eta hau da gizakia, 21. mendeko gizakia, Sokratesen ustez. Etengabe sartu eta etengabe ateratzen den gizakia. Gero eta gehiago behar duen gizakia. Zenbat da aski, hori da ekologismoak mahai gainean jartzen duen galdera erradikala. Izan ere, arazo handi bat dugu. Gure zoriona ez da jasangarria. Gaur, Inigo Martinezekin, mendebaldeko gizakien zoriona solastuko gara. Junkaleko aintzira, zalaparta ez egunean. Naturaren aldetik erakargarria bezain ez ezaguna bada ere, tafaiak landu gabeko harribitxi bat dauka. Bisitari gutxi ditu, baina gozamen hutsa da uretako hegaztientzat, koartza kolonia handiarentzat adibidez. Horregatik da Junkaleko aintzira ornitologia zalen begietako ninia. Toki guztiz aproposa hegaztiak ikusteko, baina begirada guztietatik urrun. Bueno, eta gaurkoan Inigo Martinez Peñarekin gaude, egunon Inigo. Egunon bai. Bera filosofoa da eta mandamentu hipermodernoak liburua argitaratu berri du. Eta, bueno, bertan gure jendarteko mandamentu deitu dituen hoietako batzuk zalantzan jartzen ditu. Eta, bueno, gaur solastuko gara, gure zoriontasun ereduez eta halako kontuetaz, Inigo. Bueno, nonbaitetik hasteko. Bai. Azken aldian, 11 aldiz entzun dugu, ez dakit, ez? Hiperkonektibitatea, azelerazio handia, superkonduktoreak, ez? Bueno, hiperboleak, zuk ere, jendarte hipermodernoa deitu duzu gurea. Bai. Azaldu zazu hori nire amatxik ulertzeko moduan. Zer da jendarte hipermoderno bat? Bueno, hiperaurrizki horrek gehiegikeriari egiten dio referentzia, ez? Eta orokorrean uste dut, gure bizimoda logika dela askundearena, ez? Eta orduan aipatu dituzun hitz handi guzti horiek, igual adibide batzuetan ere etxerratu daitezke, adibidez datuen arabera aurreikusten da 2050 urtean biziko garela, planeta erdia biziko dela megaurbetan, ez? Hiri handietan. Eta kuriosoa da bai, ez? Azelerazioari begira, ez? Abiadurari begira, ez? Hiperazelerazioa izango zena, nolabait hiri horietan zelan ibiltzeko erritmoa, ez? Orain gure ari gara ibiltzen, baina zelan gero eta abiadura handiagoz ari den jendea. Egiten diren kalkuluetan 1980etik ona, 120an handitu da abiadura hori. Abiadura ibiltzekoa. Horixe. Ze sintomatikoa, ez? Eta are gehiago hiri horretan kapital handia mugitzen baldin bada, eta are gehiago hiri horien erdigunetan, ez? Adibidez Singapurren erdigunetik beste auzoetara 130 arinago dabiltza jendea. Eta gainera badakigu askotan ibiltzen garela, baina mugikorrei begira, ez? Eta beste datu bat izango zen, ez? Hiperkonexioari begira, bataz besteko egunero 250 aldiz begiratzen diogula. 250 aldiz. Hoize noren agertzen datuak dira, ez? Orduan, bueno, ez dakit, hiru adibide horietan, orokorrean ez, hiper edo gehiegikeria horren kutsua ageri da, eta, bueno, ondorio asko daude, ondorio existentzialak, estresa, antsietatea, bakardadea,
egonezina eta ondorio ekologiko eta politikoak jasanezina delako, ez? Inigo, solasten gara, gure jendartea hipermodernoa dela, erran dugu gaur zoriontasuna solastuko garela. Zein da zure aburuz gure jendarteen berezitasuna zoriontasunari dagokionez edo bizitza filosofiari dagokionez? Zer egiten digu bereizgarri? Bai, gurean zoriontasuna bihurtu da mandamendu bat, exigentzia bat, ez? Eta uste dut beste garai batzuetan agian zoriontasuna izan zitekeela promesa bat, ustekabean etorri ziteken zer, ilusio bat agian, baina ez hainbeste exigentzia bat, ez? Eta orduan, zoriontasuna exigentzia moduan ekartzen dituen ondorioen artean, aipatuko dut lagun psikiatra batek kontatzen zidan adibidea, berak esaten zidan paziente batzuk dauzkala eta esaten dietela konsultan, ez naiz beti zoriontsu. Ez naiz beti zoriontsu. Eta esaten du, baina ez da patologia bat, ez? Orduan, ze punturaino ez, neurria ez badugu ematen, edozer gauza, egon ezinera ematen gaituen, exigentzia horren menpe. Uste dut oso tristea dela zoriontasuna mandamendu gisa eta horren txamponaren beste aldean dagoela depresio orokorra, ez? Orduan agian kontua da gutxiago sufritzea, ez? Eta hortik hastea behintzat, ez? Eta ez hainbeste puzten duten zoriontasun hori. Beraz, aipatzen duzu, gure ezaugarrietako bat zoriontasunaren mandamentu hori. Eta leheno aipatu duzu ere, gainera bilaketa horretan gehiegikeriazko jendarte bat garela, ez? Bai. Programa honetan gai ekologikoak lantzen ditugu eta nire ustez zure hausnarketan, zure liburuan eta gure saioak partekatzen dute zerbait, ez? Eta da, hazkundearen eta gehiegi nahi horren absurdoa. Zure kasuan, ez? Absurdoa dela bizitza betegarri bat bilatzeko, ez? Izateko, eta gure kasuan, hazkunde etengabe hori absurdoa dela ikuspuntu ekosozial batetik, ez? Bai, eta uste dut kapitulo batzuetan kapitulo askotan harreman zuzena dagoela krisi ekosozialarekin, ez? Egia da, nire abiapuntu agian izan dela psikologia politiko bat planteatzea, ez? Psikologia eta politikaen arteko lotura. Askotan ekonomia politikoaz eta hitz egiten dugu, baina psikologia politizatu daiteke bai. Eta bestetik, kapituloen artean lehenengoak adibidez, bi ezazu berriena, ez? Mandamendu horrek zuzenean elotzen gaitu ikuspegi ekologistarekin, ze berriena bilatzea badakigu sartzen gaituela erosi logika horretan, eta horrek sortzen dituen zabortegi itzelak, eta gainera oso tanatikoa dela, oso hilkorra dela, ze dana zahartuta gelditzen da segituan, eta horrek sortzen du hilerri handi bat, objektuen hilerri handi bat. Bestetik, bidaia ezazue, da bigarren kapituloa, eta mandamendu horretan, noski, turismoaren ikuspegi kolonialista gertzen da, eta horren ondorio kezkagarriak bebai, gastu energetikoki behintzat. Ez dakit, badaude beste kapitulo batzuk ere lotuko nituzkenak, adibidez, joka ezazu aurra bazina, horre kontsumoarekin lotzen gaitu, pixkate, jendarte kontsumistaren infantilizazioa nolabait, soziologo batzuk planteatu dutenak, eta agian zoriontasunaren kapitula bebai epatu duguna, zoriontzua izan zaitez, askotan zoriontzua izan baino zoriontzuena izatea dela bilatzen dena, hor dago ranking bat ere herrialdeen artean, eta rankinga, zoriontasunaren mundialitoa, barne produktu gordinen araberan neurtzen da. Eta orduan horrek suposatzen du, zenbateko kontsumoa dagoen, eta absurdoa da, ze toki batean antidepresibo gehiago saltzen badira, edo kutsatutako uragatik ur botilak, horrek gastua gora egiten du, supuestamente rankingean gora egiten dute herrialde horiek, baina ikusten dugu paradoja itzela, hori kritikatzen du Baumanek. Beraz, ikusten duguna da, gure zoriontasun eta hazkunde bilaketa horretan, baduguna da izugarrizko inpaktu material eta energetikoa, ez? Aipatu duzu kontsumoa. Kontsumismoarena ere, seguraski gure jendarteen ezaugarri karakteristikoetako bat da. Galdetu nahi nizun hortaz kontsumismoaz. Jendarte kontsumistak gara eta galdera zai bat planteatu nahi nizun. Baina zergatik gara zure ustez kontsumistak? Zergatik dugu pulsio hori jendarte mendebaldarrek? Bai. Batetik askotan esaten da gure gurasoena baino
gure garaiaren seme-alaba garela, ez? Neri burua datorkit Neil Postdamen liburuak hil arte divertitu, eta bertan aipatzen du 40 urteko estatu batuar batek bataz besteko 1000 iragarki ikusi dituela bere bizitzan, ez? Orduan, karo, nork ezitzen gaitu? Eskolek, uste dut iragarkien hezkuntza jaso dugula, eta bueno, zentzu batean horrek asko baldintzatzen gaitu, eta bihurtzen gara herritarrak beharrean kontsumitzaileak. Hori da gure identitate nagusia, agian hori da pixka zalantzan jarri beharrekoa, zer zara, Pepsi-Colakoa edo Coca-Colako azkenean marka, eta bueno, barkatu esatearren marka, baina markek ze punturaino ematen diguten guri identitate bat, eta horretan behitu ere, Naomi Kleimen No Logo liburua, oso interesantea da, ikusten da nola lotzen gaituzten produktu horiek ere gure identitatearekin, ez? Eta beste identitate batzuk eraiki beharko ziren, horiek zulatu alizateko. Ez gara konturatzen, segurazki haunizetan, markak bera, autu politikoak dira nola baitez, nik beti erraten dut, eskandalizatzen gara, ez dakit ez, komertzio batean pertsona bat egongo balitz bandera komunistarekin, ez, hori ikusten dugu, baina gero baldin badago Nikeen markarekin edo hori duritzen zaigu oso normala, eta ez gara konturatzen, horiek ere autuak direla, ez? Bai. Edo zein kasutan, ekonomilari neoklasiko batek, ez, errango dizu, niri oso ongi duritzen zait, kontsumoa kritikatzea, ikuspuntu psikologikotik eta bar, baina ekonomiak funtzionatzeko kontsumoa behar da. Hori errango dizu, zenbat eta kontsumo gehiago, orduan eta hobe, lan gehiago eta bar. Hori da planteatuko dizuna. Bai. Bueno, ze ekonomia mota, ez? Ze irizpide hartzen ditugu ekonomia mota bate aurrera ateratzeko, noren ekonomia, nor dago aberazten guzti horrekin, eta bai, uste dut korapilatsua goa dela, ez? Badagoela horre ekonomiaren ideia bat oso konkretua eta neoliberalismoen ikuspegitik hartzen dena, ez? Eta galdetu nahi nizun ere, leheno aipatu duzu, guzti honek azkenean badituela harremanak, izaten alda gaixotasun mentalekin, ez dakit depresioarekin, politika, psikologia ere politizatu behar dela, aipatu duzu. Bai. Eta nik uste oraiko gaztek mezu horri ematen digula arreta berezia, ez? Zeren guk bizi dugu erabateko estresa, saturazioa, ez? Bizi gara pixket modu desordenatuan, eta nik ez dakit lehenago gola bizi ginen. Orduan, hortik galdetu nahi nizun. Gure jendarteak, kontsumismoak, hipermodern horrek, gainera sortzen ditu gaitz guzti hauek, ez? Bueno, gaixotasun mentalen artean, egun asko aipatzen da adikzioena. Eta uste dut, etiketa gisa, joera adiktiboek, zuzenean lotu alditugula garai hipermoderno horrekin, ez? Adikzioaren joera ere hori da, ez? Bat gehi bat, ez? Gehitzen joatea. Eta, kuriosoa da behitu, adikzio hitzaren etimologia interesantea da, dikzion edo decir horretik dator, baina aurreko A horrek ukatzen du, ez? Orduan nolabait da ez esatea, ez? Orduan nire galdera hor da, gure artean mugimendu edo joera konpultsiboiei hitza jarri ahalko bagenioke horrek pixkat baretuko luke gure joera adiktibo hori, ze, adikzioari buruz hitz egiten da, zentzu askotan, sustantziak izan, Netflixeko telesailak izan, kirola, lana edo mugikorrei adikzioa. Gaur egun adikzioa da edo zerreri jarri alzaion edo jartzen zaion diagnostiko bat. Eta gero bestetik ere, uste dut adikzioa doazela maitasunaren kontra, ez? Joera adiktiboak daukala dana ordezkagarri bihurtu. Ze hartzen dugun objektu horren ostean beste badator eta segituan goaz hori aldatzen, eta maitasunak ordezkagarri baino ordezka ezin egiten gaitu, ez? Maite dugun pertsona edo gauza horrekiko harremana bestelakoa da. Orduan uste dut maitasuna, kapitalismoa ez dela ondo konpontzen maitasunarekin. Eta ez dut maitasun romantikoa aipatu nahi kasu honetan, baizik eta maitasuna beste zentzu batean, ez? Uste dut Galeanok erraten zuela kapitalismoak ez dituela bakarrik sufrimenduak sortzen, baizik eta besarkada gutxi sortzen dituen gizarte bat dela, ez? Besarkada gutxizko jendarte bat bihurtzen dugula. Karo, kontua da, gure hipermodernitatea logikan baldin badago nitasuna eta errentagarritasuna ez daude besteak. Da, norberak autosuperazioan, ez? Eta bere barne lasterketan, barne borroka horretan dabilen enean, ez? Gu ere enpresa bat izango bagina. Karo, horrek ikuspegi komunitarioan nolabait ahuldu egiten du erabat, ez? Erabat. Hoixen, ez?
Eta gainera, hori seguraski ez da nolabait ere gure jendarteak genetikoki adikziorako prestutasuna dutelako, ez? Baizik eta, bueno, seguraski elementu guzti horiek, aipatzen zenuen 1000 iragarkien media horrek, sortzen digulako tendentzia horiek, ez? Nik haundizetan entzuna dut datua, YouTubeen ikusten diren bideoen 70% dira proposamenak, ez? Algoritmoek sortzen dizkizuten proposamenak. Ez da guk zuzenean bilatzen ditugun gauzak, ez? Eta badakit Netflix eta plataforma hauek ere diseinatuak daudela horretarako, ez? Inoiz ez gelditzeko ikustetik. Bat drogen... Bai, eta, bueno, ni irakaskuntzan nabil, eta uste dut ikasleen kezka ere badela, ezin diela hortik atera. Hau da, zehozer galduko te dut, hori da batzutan nahi daukaten sufrimendua, ez? Orduan, like gutxiago jasoko ditut, edo justo galduko dut nire lagunen arteko elkarrizketa momentu importante hori, eta orduan eskertzen dute bai horri buruz hitz egitea, ze, bueno, haiek ere sartuta daude logika pizkate horretan, baina ez oso pozik esango nuke. Ez oso pozik. Inigo, pixkat, bueno, gaia aldatuz, planteatu nahi nizun ekologismoak mai gainean jartzen duen galdera zai bat, ez? Aipatu dugu gehiegikeria, eta ekologismoak galdetzen du. Zenbat da aski, ez? Erran dugu eskasiazko jendarte batean sartuko garela, etorkizunean, ez? Ez dugu izango gaur egungo aberastasuna, komatxo artean, eta orduan behar ditugu hemen planteatu gauzak, beraz, planteatzen dizut galdera hori. Zenbat da aski ongi bizitzeko? Bai, egia da, osea, ez nukela jakingo esaten, justo zenbat hori zifretan zertara itzuli behar den. Egia da, desaskundeak intuitiboki oso erakargarria egiten zaidala, baina zenbat gehiago, zenbat gutxiago berriro ere agian arituko ginen zifra zehatzen ideia horrekin, eta agian hori baino beste balio batzuk bultzatuz berez ekarriko zuen aldaketa hori, ez? Aipatu duguren ikuspegi komunitarioarena, baina uste dut nolabait hori, ez? Mentalidade aldaketa batek berezko desaskunde batera eraman gaitzala. Agian gure hutsunearekin bestera batera harreman duz, ez? Uste dut oso gaizki konpontzen garela galtzearekin, neoliberalismoaren joera irabaziak etengabe. Orduan, hala ere, uste dut galtzea poetizatu daitekela bestera batera, eta gu ere garela galdu dugunaren ondorio, ez? Ni galdu nuen haurtzaroa, eta horregatik euskal 56 urte, esan nahi dut galdu nuen aita, eta horrek eraman ninduen idaztera, eta agian galtzearen humanizazio bat edo, beste harreman bat eduki beharko genuke gure hutsunearekin esan bezala, eta hala ere, zure galderarekin bai datorki burura, Joseba Azkarraga hitzaldi batean entzun nion esaten zuela, momenturen batean gure burua esan behar diogula, honekin nahiko daukat, ez? Nahikoa daukat. Bai, edo behintzat pixkat adi egon, ez? Arreta egon esaldi horrekin, ez? Momentu batean esan alizatea patxadaz honekin nahikoa daukat. Eta, Inigo, gutxiagorekin ongi bizi daiteke, nahikoa erraten? Gutxirekin ongi bizi daiteke? Bai, noski. Baina hori, aipatu dudana, horretarako galtzearen inguruan bestelako hausnarketa bat egin beharko genukeela. Bereziki itxarto konpontzen garelako ideia horrekin, berez ezitua izan garelako bestean, ez? Esan bezala, autosuperazio etengabe horretan. Orduan, klaro, nik hori buruatzen zaizkit gorka aipatutakoen artean beharko genukela behintzat galtzea poetizatu, komunitatea mahai gainean jarri, beste birpentsatu beharreko auzia, baita ere solasaldi antiadiktiboa eta bestetik hutsunea, ez? Hutsunea. Galdetu nahi nizun ere, ez dakit ados egongo zanen nerekin, nik inpresioa dut gure jendarteetan guk nahiko hedonista traketxak garela. Erran nahi dut, ez garela oso gai ez dugula gaitasun handitz gozatzeko, ez? Ematen du gure jendarteak beti gozamenaren inguruan mugitzen direla, baina nire inpresioa da horta nahiko traketxak garela, ez? Erran nahi dut, galdu dugu adibidez gaitasuna gozatzeko eleberri batekin, novela batekin, eta niri hori duritzen zait nahiko drama, ez? Eta baino, azuk hori planteatzen alduzu,
Baina, karo, egun guztia Instagramen dagoen pertsona batek errango dizu, bai, oso ondo, eske irakurtzea pixkat aspergarria da. Zer erantzun horri? Hombre, ez nituzke sermoi moralista botako, ze ez dute zertarako balio. Iruditzen zait interesgarriagoa gure sufrimendu horietaz hitz egitea, eta uste dut sufrimenduaren politika bat egitea sintometatik, ez? Esan nahi dut, lehen nerabeak aipatzerakoan, Instagramen dauden nerabe horiek bere kexak ere ahotsen baten badiezu entzun aldituzu. Ze, bete behar moduan sentitzen dute, hori like gutxiago jasotzearen beldur dira, zer galtzearen beldur dira, baina aldi berean horregatik ezin dute beste ezer egin, eta orduan hortik hitz egiteak agian beste placer mota batzuk eta beste erabateko bizimodu batzuk deskubritzera eraman gaitzake, baina horregatik uste dut hori importantea dela, hitz egitea, zuk horretan zaude, baina horrek ze zauri sortzen ditu zugan, ez? Eta nahikotxoa dira, osea, zintzoki hitz egin da, igual klasean, taldean, segun nor animatzen da gehiago edo gutxiago, baina asko banan-banan hitz egiterakoan, bai etortzen dira komentatzera. Bada sufrimentu bat, Bai, holaxe. Eta agian hortik, bebai gure adikzioi hitza ematen diogu, eta bestera batera ulertu alditugu, ez? Inigo, nire ditzen zait gogo pila bat dituen elkarrizketa honetako, hau bakarrik 15 minutuko kontu bat da, ez? Sarreratxo bat bakarrik, baina niri iduritzen zait, derrigorrezkoa gure zoriontasuna berpentsatzea, eta nik eraman dut pertsonalki ekologismoak ematen duela hortarako aukera, ez? Egiten dizu replanteatzea guztia, ez delako posible gaur egungo kontsumo material energetiko mailak mantentzea, eta beraz, erran nahi du zoriontsu izateko behar ditugu bertze modu batzuk pentsatu. Galetu nahi nizun azkeneko gauza. Inigo, nola izan daiteke egun ez hipermoderno? Errezago egiten zait, esatea nolakoa den egun hipermoderno baten karikatura bat, ez? Zertan? Hipermodernitatea daukan kontu bat askunde eta askunde hori zenbakietara itzuli, ez? Eta horretarako oso aproposa dira saltzen dizkiguten gailu berriak. Batez ere smartphoneak konektatuta dauden gailuak. Eta pentsa dezakegu egun bat, zenbaki guztiek ematen digute aukera neurtzeko ea nola egin ebaluatu nire burua hobetzeko etengabe, ez? Eta badaude smart koltsoiak adibidez, eta orduan horiek esaten digute nola egin dugu eta zer egin gure loa hobetzeko, goiza horrela hasita, gero smart ispilua, eta esaten diz krema kosmetiko behar ditudan pixkat datuetara itzuliz nire aurpegia, smart baskula, eta zenbat pausu, zer egin behar duan egun horretan segun nire pisuen arabera, eta hola jarraitu dezakez, oso kuriosoa da, gauza hauek ez dira zientzia fikziozkoak, benetan dauden produktua dira, ez? Smart eskuiluak, esaten digu gure aginen esmaltearen arabera ze pasta erosi behar dugun, eta smart bainu jantziak, segun eguzkia nola dagoen egun horretan, ze krema jarri. Orduan, guzti horreri uko egitea, hain ebaluazioaren tirania horretaz pixkat aldentzea, eta gutxiago ebaluatzen eta autoebaluatzen gaituen egun batek, pixkat egun ez hipermodernoago bat izango zen. Zertan? Ja norberak bere asmatu beharko luke ezingo nuke holan deskribatu gauza egin behar da, ez? Egun ez hipermoderno batean. Baina, behintzat, utxunea sortu, ez? Egun horretan zehar. Hortxe, Inigoren hitzak, niri ere beti kurioso egiten zait, smart gainera atzizki hori ez, inteligentearena eta batzutan badu sensazioa, hainbertze smart kanporatu ez, gu ere tontotzen garela, ez? Jartzen dugu smart alde guztietan eta gu bera pixket ustutzen garela pertsona bezala. Beitu hor, Erik Sadin da, filosofo frantziar bat honen inguruan dabiena buru belarri, oso interesgarria, eta berak justo hori ere planteatzen du, humanismoa birpentsatu behar dela, bere ikuspegitik, azkenean bizitza algoritmikoe, guk erabakiak hartu beharrean, gai horiek esango digute zer egin, eta batzutan hobeto hanka sartzea. Eta bizitza hain optimizatua jarraitzea baino, esango diguna zehatz-mehatz zer egin behar dugun, gure zalantza, gure hanka sartzeak, eta horrela goaz bidea egiten, ez? Gizakiei egokitutako bizitzak, ez? Azkenean sortzea. Bai, hala. Hoixen da. Hortxe, Inigoren hitzak, plazer bat, lehen erramezala, bere liburua mandamentu hipermodernoak hor aztertzen ditu
bere ustez, gure jendartek bedituzten 19 mandamentu, bat gomendagarria, eta mila esker handiz inigo, hausnarketa hauek partekatzeagatik. Zuei, gonbidatzeagatik, plazer bat. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.